Tira txaldi hori guztiei. Mutikua, kantuak sua bihar dau. Horra, gure amamari bi baino gehiotan entzundakoa. Ez dira inaspaldikoak, beko suaren ondoan, etxekoak bilduta, afal eta bazkalostetan kantuan pasatzen genituen egunak. Naiz da oso aspaldiko erritu bat dirudien, akaso erromantizatu ere bai, baina izan zen ura. Nahi adina, ezin kontala lotura eta metafora, topalitezke sua eta musikaren artean. Ez alperrik, ez zurrekin danborrotxak egiten zituzten garai paleolitikoetatik lotuta joan dira bibiak, sua eta musika erritmoa. Su musikalaren inguruko referentziak ere nahi adina daude, gaur hizketarako abia puntua eta ardatza jarri digun liburuan, su festak. Hor dira niritzuriak, nari, neomak eta beste hainbaten erreferentziak suaren inguruan. Eta beste hau ere akordura etorri zait niri. Sua da problema zenbait basorena edo jakidena berotzen duena eta bi begiradek sortzen dutena. Ez da Jonek liburuan paratu duen bertsoa, izan ziteken, bertsoetan ere egiten baitu mutilak. Maialen Lujanbioren 2009ko bertso baten azken apaldiak dira. Horra hor, suaren esan indar paradosikoa ez da. Berotu dezake, goxatu, bildu, baina baita erre, kiskali, suntxitu eta desagerrarazi. Zer esan aldiz, musikak eta festak osatzen duten binomioia bana ezin horrez. Festa non, musikaan, nahiz da alderantziz, tira, arazo gehiago lituzkeak akaso parekatzeak, musikaan non, festaan, ez beti ez derrigor. Tira, guz ditzagun su festa dialektikoak eta mamira. Eskerrik asko, etorri zeraten guztioi, esan dugu, Hernamuina, abia puntua, ardatza, Jon Urtzelaik idatzitako su festak, euskal musika jaialdiak 21. mendean, liburua izango dugu gaurkoan. Oraintxu, Susa argitaletxearekin plazaratutako saiakera liburua da. Eta jaialdietatik jaialdira ibilio diren artista izarra bezala, eta hemen aurkezten ibilio ondoren, hemen dugu herrian, Urretxun, kulturretxean, bakarren batek begizoliz eta mingain zorrotzez Twitterren asteontan idatzi duen bezala, ez da gaztetxean, ala? Bueno, horrek ere eman dezake akaso zer pentsatua eta ondorenean akaso aterako da, zeharka bada ere, gai hori. Ongi etorri lehendabizi, Jon, eta eskerrik asko, bai liburu hau plazaratzeatik, eta zuei guztioi ere, berdin. Gaur hemen izateatik, jasu goxo bat sortzen dugun denon artean, eta erritu polit bat bilakatzen dugun gorko elkartze hau. Egia esan, saio erabate irekia izatea nahi genuke, hori litzake politena. Harako puntu galdera batzuk, gai batzuk, botatzea, dagokin niri. Baina, bueno, modu informal xamarrean, Jonek behin bera azalpenak, iritziak, kritikak ezak plazaratzen dituenean, zuek ere nahi dezutenean parte hartzeko gonbida egiten dizuegu, galderak, iruzkinak, zer nahi dala ere, egokita komenigarri alditzakelako. Eta ez dago zertan bukara erartitxun beharrik zuen parte hartzea izateko, noski. Tira, su festak, Jon, ibili gara, sua gora, sua bera, sua bada musika, festa ere bada musika, baina bitz horien elkarketak iradokitzen du bestelakorik, ez? Beroaz eta jaia zaragoko zerbait, farfaia, zarata, zeratik su festak? Eskerrik asko tortzeatik eta ongi etorri, eta eskerrik asko aurka sarreratik eta preste goteatik, hemen embajadantan parte hartzeatik. Su festak, esan behar daukat, denbora luzez, suarekin jolasean deitu zala, zerriborroetan eta. Eta gero jutu zitzegun, nire ez ninduen gehiagik komentzitzen, eta arratxalde baten, aldatu gara dugu hau, eta bapat oso batekoa, su festak. Sua argi geneukan, nik argi geneukan, sua gertu behar zala. Liburuan zehar asko aipatzen delako sua, egia da, batzutan ere buruari esaten joan, ez? Sua erabiltzea literaturan edo, dala, kasi, ez dakit, itxasoa poesian edo erabiltzea zela, dala, komodin bat, ez? Ja, pixkat puntua galtzen ditugu, ez? Erabiltzen baldin badezu sua edo, itxasoa edo.
Baina bai musikak bezala, suak ere badauka alako indar iradokitzaile bat, eta sua erabiliz itzein daiteke, ja, dozer gauzataz, eh? Sua, bueno, oza, dozertara eraman zaitzake. Eta musikak ere, askotan musikaz hitz egiterakoan, bueno, dozertarako bidea ematen dizu, ez? Eh? Badirudi gauza, musika izan daiteke gauza oso transcendental bat, izan daiteke hedonismo hutsa, izan daiteke magia, izan daiteke, ez dakit, gauza askotarako aukera ematen dizu, ez? Eh? Bai, musikak eta bai suak. Eta liburuak ere pixkat hori egin nahi du, ez? Hitz pomposoak eta olako poesia merketik pixkat irten eta eragordinean adierazi zer diren musika jaialdiak eta bakendu pixkat lastoa eta muinera jo eta aztertu ba, benetan gaur egungo gizartean zer diren musika jaialdiak, ez? Ordan pixka bat lotura hori zuarekin eta itzaurren ere akelarrekin eta zuk aipatu dituzun kontuek ere hor daude, ez? Ba, berotzen gara berarekin erretzeko balio du, suntzitzeko, ez dakit. Eta musikarekin ere ez badago analogia hori behin eta berriro liburuan eta uste ematen dula helduleku bat ba, askotan erabiltzeko. Bai, hortik, hortik dator. Erro zu festak, zu artifizialak ere, bueno, jaialdiarekin ere lotura egin daiteke. Bai, hortik, egin nien izun pixkate galdera, esan du saiakera liburua da, saiakera kritikoa, esango nuke. Gaur egungo jaialdin paradigma aztertzen duzu, ikuspegi kritiko batetik. Zu festek, zu artifizialek, badute alako konotazio negatibo bat ere, hortikan ere izan liteke, ez? Bai, bai, jolas hori badauka tituloak horregatik askoz ere gustatu gaitu ginen honekin, eta ni oso bai, oso konforme nago titula egin, zu festak iradokitzen duelako hori, ez? Pixkat, zu artifizial, ja hitzak berak dakarrez, artifizial tasun hori, ikuskizun, itxutzen zaituzten argi horiek, eta pixkat kontra jarriz, ba, bestelako zu bati edo, bueno. Eta, bai, kritikoa da, saiatu naiz, eta, bueno, oraingoz esan diaten agatik, eta, bueno, hainbatean lortu badut ba, pozik. Elegantea edo izaten, ez kritika erabat errazkeriak ekin nahi nituen, pixka bat ba, kritika bai egin, ba, justua denean, baina pixka bat datuak eta egoera planteatu den bezala, eta bueno, kritika, ikuspegi kritikoa dago, lerratua da, nire posizioa, hori ez dut ezkutatzen, baina ez da ere, ez nuen hori errazkerietan erori nahi ere. Egiterakoan. Liburuaren prozesuaz eta galdera gehiegi ez dauzkagu prestatuak, bueno, aneta hemen azaldu dalako, eta bueno, ba, zuretzaten gelditzen dialako kontu gehien txuna, baina, bueno, aipatu duzu datuetan oinarriturik egiten saiatu zerala, ez dugu aipatu soziologia ikasketak egin berri dituzu, eta pentsatzen dut karrera mailarako lana izango zela, ez? Egin handi batean behintzat liburuak oinarria lan akademiko batean du. Lan akademiko hori saiakera bihurtzeko prozesu horretan zer egin zaizu interesgarri, zer egin zaizu astun xamar, zer esan zen ezake prozesu horretaz? Ba, horre, bueno, gradua mailarako lana egin nuen musika jaialdei buruz, eta horre egon ja hor oinarri bat edo baneukan, abia puntu bat, baina gero hortik lan asko dator horre batzetik. Ni garbi neukan ez nuela nahi liburu bat izango zena oso akademikoa, oso hotza, eta ez da ere era bat periodistikoa edo ez nuen nahi izatea bera, BBK Live, pam, eta BBK Live buruz esateko daukadan guztia jarraian, edo ez nuen horrelako zerbait egin nahi. Orduan, hor neukan mamia eta gerora bilatzen joan izan gehiago, ba nola lotu, izan da segurazki buruko min handienetako bat, baina era berean ase nauen zerbait, ez? Behin ikusten zuenan gutxi gora bera lortu dezula, eta ez da gehori zuek esango dezue, baina ondo egiten dezunean edo bentsat konforme geratzen zarenean, badirudi naturala da la lotura hori, ez? Esaten duzu, bueno, honek horla izan behar du. Baina, claro, ez da. Zer nahi dut, hor zu behartu duzu pixka bat ibilbide hori, eta hau honekin lotzea, eta batzutan,
Ba, hiru kapitulo nagusi daude, eta batzutan ere, bueno, hau hemen sartuko eta hemen, hau honekin lotura hori guztiak lan desente eman dit, baina uste dut liburua berazten dula eta irakurlearen txat ere hobe, dala, interesgarria hobeten dula eta... Bai, saiakera ez da literarioa, baina badago estiloa zaintzeko saiakera bat eta liburuaren egituraketan hori garbi hartzen baten da, esan duzu hiru lau kapitulu dauzka eta nahiko modu poetikoan jarri diezu behintzat titulu nagusia, ez da. Mamian eta kritikan sartu aurretik akaso eskatuko nizuke ariketa labur modura egitura hori osatzen duten hiru lau ataltxo horiek azaltzea edo, bueno, bai, zehaztapen bat edo egitea. Esan dezagun, atal horiek direla, koba, edo lizea, basoa, herria eta hiria. Eta gero bukaeran berriro kobarako itzultzen moduko bat edo. Koban, azaltzen dira kelarreak, sua, sugarra murdi, baina, bitxia, askorentzat, segurazki, lehen musika jaialdia beste nonbait izan zen, gurean, Euskal Herrian. Bai, itzaurrea oso garbi ikusi nuen eta baita ere liburua idazteko hola bultzada bat ere izan zen itzaurrean esatea, ostras, hemen badago, jo, itzaurre honek potentziala dauka. 1973an Mairu Elego horretako festivala hasi zen, Gorbeian dauden kobazulo batzutan eta hor kobazulo hoietan ba hasi zian, bueno, igo zituzten amplifikadoreak eta egin zituzten nola ba, musika jaialdi bat, baina bueno, Euskal Nortasunaren aldarrikapen bat ere bazeukan eta hori 1973an eta 50 urte beranduago Zugarramurdin Crystal Fighters taldea eman zuten Kutxabankek eta ez dakit nola sorteatu bai Kutxabankeko klienten artean eta banatu zituzten sarrerak eta bueno, irutzen zidan oso iradokitzailea ziala bi jaialdi horiek eta batetik besteako ibilbide hori ba bueno, ematen zula gainera gauzak kontatzeko ba hori beste modu bitxualago batean edo eta bueno, hori koba horietan hasten da dena eta gero ezakit kanpotik bala ulertzen da nere bura nola zan kapitulo bakoitzaren izenburua da kasi estenat toki bat izango alitza zela jaialdi bakoitzeko. Ez basoa badago Galaifen, hirian egiten da, Galaifek egiten du, herria, na, kasi beste eskenatoki bat izango alitza zela, koba. Euskat hortik, izenak hortik jundia. Inkluso gizakiaren ibilbidea izan liteke, ez? Basotik, kubaltik basora irutzen dena, eta basoa da hurrena. Hor bustok, aipatzen ez du, zuro, kobetamendi jazaltzen da, eta ezinbestean anariren piromania kantuak diona gogora, ezta? Baina zuk ere nola basoa adina maite du, sua maite duzu. Bai, hori epilogorako utzi nuen, kapitulo bakoitzan hasieran dago kantu baten letra daude. Piskat kapitulo horretan joango gana sintetizatzen dutenak edo bueno. Bai, lehenago kapitulo horretan bai, Bustok eta Barrez eta hitz egiten da erro kontrakulturales, pixka bat, ibilbide historiko bat edo musika jaialdiak non sortzen diran, zergatik sortzen diran, zeintzan ere jatorrian zeukaten egitekoa, eta beraien ibilbidea, ba, gaur egun arte, zula pixka bat motzean esan da hori. Hor, hau ni hasi nintzen honekin gutxi gora bera, 2019 edo. Eta 2020an, ni ja, ari nintzen lan honekin, eta BBK Lifeko jokorrutu zitzaien egitea iragarki bat Zuroren iruditearekin eta Bolden eta esan, ematen du opari bat egiten nahi diala izan zan, benetan, ezin nuen sinetxi nolako opari egiten zidaten iragarki horrekin eta liburuan sartu nuen eta erabili nuen eta ez, oso evidentea zen, baina kar, beraiek ere esplizituk ikasi egiten dute adierazten dute ez. Ba nola, jatorrizko idea eta, bueno, ba, koiuntura hartako aura hori erabiltzen duten, gaur egungo erabat bestelako egitasmo batzuk
sustatzeko eta emateko beste balako zerbait, ez? Beraiek garbi daukate musika jaialdi bat baina gehiago, ez? Dela, ez? Hala zen, hala izan nahi zuen eta gaur egun diseinatzen dituztenek ere hala izatea nahiko lukete. Eta hortan saiatzen dira, ez? Esperientziak saltzen dituzte, esperientzia lek eta bakan eta zera enak, ez? Transgresio aura hori oso erakargarria da, ez? Eta saiatzen dira hori mantentzen. Da, bueno, lehen kapitula bezkat horti. Herria da, urrena. Neurri batean, ia kontzeptu zarkitua dirudi. Herriarenak, herria egitearenak, lehen asko erabiltzen zana. Horein galbidean dagona, segurazki. Ba, izan zen garai bat, bazirena mila motibo, ez? Herriaren aldeko herriaren alde aritzeko eta musika jaialdiak txaldean duzu. Herriaren aldeko musika jaialdiak egiteko ere, hori dana bildu duzu. Bai, lehenengo kapituloan ba, komunidade, bestelako komunidade batzuk baldin bazian protagonista edo, bigarrenean ja komunitate nazionala edo indartzeko ba, Euskal Herrian ezin ezakelako musika jaialdi ez hitz egin estatu batuetako marko batean, ez? Eta gaur egun ez, esan nahi dut, Euskal Herrian musika jaialdiek lotura estua izan dute euskal identitatearekin. Hori, gaina hori ez da gauza, ez da nire aportazio bat, esan edo hortaz asko idatzi da, eta nahiko evidentea da, ez? Esan edo euskal identitateak musikarekin orokorrean izan duen lotura, ez doka mairutik hasi metalena gotik ere, baina ez doka mairutik hasi RRU, eta batez ere bi totem moiekin, ez? Baina, bueno, hori evidentea da. Eta orduan, bueno, ba, gaur egun badago alako lotura hori, badago antzekorik, nik hasi iratik ikusten nuena zen, pixka bat, ba, badaude adibide batzuk, direna, bueno, Bilbon egiten den Basque Fest, Aste Santutan egiten da, oso folklorikoa iruditeria guztia, eta pixka bat inguruko komunitate autonomoetako bisitariak erakartzeko artefaktu bat, baina jartzen dizute harri jasotzaile bat, eta berarekin argazkiak atera dituzu, eta gaude kontzertuak, eta gara, baina iruditeria da oso folklorikoa, ez. Eta ba, ez doka mairu, garai batean ez doka mairukoi leporatzen zitzaien gitarra espainola jotzea, ez, eta RRBkoi ba, baita ere punka eta euskaltasuna ez dira naturalki lotuta jaio, zena edori sortu eginda, ez? Eta hemen olakoek Basque Fest edo Mundakan egin izan da Bello Bizkai eta olakoek erabiltzen dutena da hildako, bueno, osea, ez dakit irudiak eta bar, identitate euskaltasuna hortan oinarritzen dute, ez? Hori garbi neukan, da, bueno, bestelakoak ere egongo dira, ez? Eta, bueno, bestelakoen bila ere aritu naiz, eta, bueno, Euskal Herria zuzenean, eta Iruñeako mugimendu famosoa, eta bar, ez? Ben, du guztia Iruñari gira dagoen horretan, eta bueno, hortaz, pixkate... Bai, komentatuko dugu gero hori. Eta hiria, edo, ez dakit nola, esango nukeen, Arkumearen ama, edo... hemen dago korapioaren ez dugune nagusia, hiri modernoa, hiri neoliberala, esan dugu liburu kritikoa dela, musika jaialdiekiko, baina ez da musika jaialdien inguruan bakarrik hitz egiten, ezinbestean hiri ereduak azaltzen dira, ondorioz harremantzeko moduak, komertzio moduak, guzti hori azaltzen da liburuan, eta horri eszenario nagusia ematen diona, hiria da, gaur egungo hiria, ez? Bai, horre badago topatu nuen eta liburuan agertzen da, BBK Live sortu zen formula 3000 edo formula Renault, ez da galako zirkuito urbano bat egin zen Bilbon, ez da gogoratzen dezuten, 2003-2004 edo buelta horretan, ez zuen arrakastarik euki, baina postu bat izan zen, karrera Monakoko eta estilo hori, baina Bilbon. Egin zen uste urte batean den edo bitan, eta gero, ja ikusiztenen horrek ez zuela aurrera egingo, begiratzen dituzu garai hartako prentsa eta agertzen da, bueno, ari gara planteatzen honen ordez musika festival bat egitea. Eta BBK Live sortu zanean,
esan zuten, bueno, azkenean badaukagu ekitaldi bat munduan kokatuko gaituena, ez gaur egun beste erabiltzen den espresio hori ez munduan kokatu eta munduan izan bat izan, eta orduan, bebek alaif, hori da, esan edo, musika jaialdi bada, musika kontzertua daude, noski, urtero daude talde interesarriak, baita nire etzat ere, jendeak ondo pasatuko du, edo ez dakit, baina existitzen baldin bada horregatik, da. Eta musika jaialdi handiek batez ere, helburu hori daukate. Munduan kokatzea, turismoan ekartzea, hiri horren marka bat garatzea, eta batez ere musika jaialdi handiez hori izan genezake. Eta instituzioek bultzatea dituzten asko hori buruz ere bai, Baskfest, Bilok Bizkai, horiek evidentea dira. Eta klaro, horrek hiria nola moldatzen duen, edo baita ze hiri ereduri erantzuten dien, uste dut interesgarria dela, hor askotan zalantzara egitzen nuen, jo, festivaletatik urruntzen nahi nahi zen, eta hor pixkatu dut, hor horreka bat ere bilatu behar izan dut, baina bai, pixka bat hor planteatzen da, pixka bat Guggenheim efektua ditu zitzaion, ez, eta Guggenheim martxan jarri zanean, eta asko hitz egin zen horri buruz, baina gerora ez da gehiegi lehen urtean 25 urte egin zituen Guggenheimek eta ez da eztabaida hondirik ere egon, ez horren inguruan, eta pixka bat bada paradigma hori, osea kulturaren erabilera bat dena turistak erakartzeko, hirien erdiguneak batez ere hiritarrentzat ez behintzat beste edozeinentzat bilakatzen dira, ez? Hor bada gero prozesua, gentrifikazioa eta bar, turistifikazioa eta guk hemen ez ditugu hain beste bizi, baina Donosti edo Bilbo batean oso eguneroko ogia dira, ez? Eta bueno, musika jaialdiak hor ere beste engranaje bat gehiago direla, ez? Gero hor badago hirian eta ebai ertzean eta bueno, horia igual beste kontua da, igual gero erakotzeko dugu, ez dela. Bai, gu hori jarma ipatu dezu eta dudik gabe atera beharreko ongaia da, ez? Prozesu soziokulturaletan zaila izaten da hasiera puntu bat garbi markatzea edo zedarritzea, baina makro jaialdien kontu honetan Guggenheim Museoaren sortzea eta batez ere markatutako kultur kudeak eta hildoa edo, esan liteke ez, izan liteke ernamuina edo paradigma berri baten azaltzea ez. Ordu arte jaialdiak eta izango ziren, baina Guggenheimek markatutako hildo horrek segurazki bide eman ziren gerorako makro jaialdi horiei. Bai, zelantzari gabe, eta ni momentu batean editoreak esaten zian, hain nintzen hori iradokitzen bezala, eta batzutan gertatzen zait, hain nintzela gauza kontatzen, baina esplizituki esan gabe edo, eta esan zian, bueno, hori esan zazu, osea, Guggenheimek gertzen dula kultura paradigma bat, eta festivalak horren ondore direla, idatzi hori, ez dela gertzen zen hor. Eta nik uste, ala, eta baita ere, nahiko evidentea, ala, uste dut ez zula jorra harrituko honek, esan edat, lehen turra hona ekartzea daukan funtzio berdina daukatea gauza guztiek, ez? Oso adierazgarria da, Bilok Bizkaieko diseinatzaile ideologoetako bat gaur egun dagoela Baskulinari Zentarreko, ez dakiz, postutan, ez? Osa, dena da, zera berdinaren adibideak dira, ez? Ni musika jaialdi ez aritu naiz, hori dalako interesatzen zitzaidana, eta baina azken finean auzia zabalagoan bada, ez? Guggenheimek sortutako hori gainak gero pixkanaka beste hirietara ere zabaldu den kontu bat izan da, ez? Donostiko Kursala izan liteke, gero Donostia 2016 zer esanik ez, eta bueno, eredu guzti horrek ekarri ditu alako aje batzuk, ez? Kultura ulertzeko eta konsumitzeko modu bat. Bai, zelantzari gabe. Lehen atera da, ez? Twitteren nik topatu eta zabaldu da Jose Maria Polaza da, ez? Gazetariak aipatzen zuen nola turra datorren eta turra badator, baina karrera txikiak eta herri mailako karrerak eta ez daukatela inungo horreztasunik
gerta daitezen edo antolatzeko beti zailtasunak daudela eta bar, eta kulturarekin berdina gertatzen da, ez, musika jaialdiekin eta berdina gertatzen da. Herrietan igual ez da hain agerikoa, baina Bilbo batean zerreztasun dauzkan lastur baten edo zein egitasmok eta ze zailtasun dauzkan herri mailako kulturak edo underground zirkuitoko musika emanaldiak antolatzeak, ez? Da delirantea batzutan, ez? Ze zailtasun dauzkaten, ez? Eta hori pixka bat paradigma horren ondorietako bada, ez? Kultura da denaren epizentroa, kulturak ikaragarrizko garrantzia dauka, baina era berean denetako kultura jaten du eta espazio guztia kentzen dio eta aukera guztia kentzen dio, oxigenoa kentzen dio, ez? Eta hori bada, uste gai importantea dela. Eventua, ez? Bai. Komentatzen da, eventismoa ere ditu, bai, izan dute horri, ez? Azkenean kultur ekitaldi bat marka bezala erabiltzea, eta ez horrean besteko garrantzia emateari sorkuntza prozesuari, hartu emanei, parte hartzeari, bueno, nahiz eta hori ere sartzen duten, ez? Eta Donostia 2016en parte hartzea ahotik aurrera erabiltzen duten, baina... Hori, liburan aipatzen dut, olatu talka oso parte hartzailea eta zan, hala sartzen zuten, ez? Baina nire sensazioa da parte hartzea sustatzen dela, hori, liburan alde jazten dut, gero ateratzeko bideo bat promozionala, jo da gira hemen Lindy Hop dantzatzen akuarium gainean, ez? Eta hortarako behar dituzte herritarrak, herritarra behar dituzte aktore bezala, beraiek ja diseinatuta daukaten iragarki horretarako, baina ez dago benetako parte hartzerik, ez du sinergiarik sortzen, ez du inungo egitasmo berririk ez da sortzen hortik, ez da elkarrezagutzarik sortzen, ba, eskaintzen dituzten baldintzak ere alamuzkoak izaten dira. Orduan, parte hartzearen alako mantra bat, baina ez dana, benetako parte hartzeari egoako kentzen mozten dizkiona, ez? Ba, liburuko testu txataltxo bat, pixkati igual hau boro bildu bezakena edo, eta zerbait iradokitzen baizu edo zerbait gehiago azaltzeko balio balin baizu, ba, primeran, izan dezaketen zentzu erritual eta esan nahi komunitario oro galtzen dute jaialdiek festibalizazioaren bidez. Hiriko zenbait eremu ikuskizun etengaben plaza bilakatzearen trukean. Eta gero hemen dator kontzeptu bat, niri bueno, berri xamarra egiten zitzaidana, edo bueno, interesantea izan litekena, benetakotasuna, edo benetako ezberdintasun eta ezberdinkeriak ezkutatu, eta irensten errazagoa den exotismo bat plazaratzea aukeran nahiago. Kontua inguruari aura berezi bat ematea besterik, ez bada. Antzerako balizko benetakotasunarekin, eta hemen aipatzen duzu Sharon Zukin izeneko soziologo estatu bat horrat, autentikoa edo zinezkoa zer den eztabaidatu izan da bizimodu urbano garaikidea aztertzerakoan. Eta haren arabera, benetakotasuna estilo kontu bat bilakatu da egun. Bizimodu autu kontziente baten bidez eskura daitekena. Bai, hori benetakotasuna hori, autentizidade hori dela gaur egun hori autu estetiko bat, ez? Ba, zu segunze jazten badezu erropa ezakit beix eta ezakitzen nolakoa, baina pixkatea autentikoagoa edo benetakoa o ezakitzen. Hor, hitz egiten hori dator pixka bat San Francisco zoa Bilbon, hor ospatu izan da hirian festivala bizpairu urtez, gaur egun jaitin erantea da, basurton iragarri dute justo ekainan egin dutela, baina ikusten zenituen San Francisco egiten zen iragarkiak eta gertzen ziren etorkinak, ikusten ziren, ez, jende arrazalizatua, ikusten zen azokak, ez dakiz zer, paretak pintatuta, eta bar, baina gero pertsonaiek zuten zer pintatzen hor, etzeukaten ahotsik, etzeukaten, baina oso autentikoa zen, ez, da, kale autentiko bat, ez, benetako, men bai, autentizidadea, fatxada hutsa, itxura besterik ez, ez. Eta Sharon Zukinen hori nahiko potente da esaten duena, hori benetakotasuna da aukera ematea jendeari, jendeak sortuko du autentikoa dian gauzak aukera ematen badiozu eta benetan erramientak ematen badizkizu antolatzeko eta beraiek gauzak egiteko. Bestea da hori estetika hutsa, ez? Eta hori kontra jartzen dio taibez oso interesantea da Ibai Ertzean jaialdia ezak ezagutzen zuen Iruinan egin izan da, just, ja zutet etorkizuna ondirek ez daukala. Baina egin izan da, eta klaro, han irakusten dituzu beraiek esandakoak eta ba, joaten dira baita ere, ba, San Francisco zelako auzo gatazkatxu fama bentzaten ba, dutena etara
Baina, gara, joten dira, joten dira hango bizilagun asoziazioekin, saiatzen dira beraiekin gauzak egiten, beraiek egin ditutela gauzak, eta paraquedista ez sentitzen, eta bizkat protagonismoa beste ematen, ez? Eta hor ere ikusten da, hori saiatzen zaren egiten, ba, bueno, sortzen dira kontradizioak, atazkak, eta dena ez dela perfektua, baina, baina bueno, egiteko beste modu bada, ez? Nahiko, nahiko ezberdin, ez? Eta, ahi ez, irian festivalean, uste, ez, bueno, uste, ez, nahiko argia da, ez dagoela ez da asmo hori, ere, dena dela, fagozitatzea, benetako, benetak ustezko, benetako tasun bat, ez? Alako makro jaialdi edatara joaten geranean, joaten bagara, edo joaten denak, sarri erabili duen argudiak eta, eh? Eta edo autojustifikazioare izaten da, bueno, baina ez dago zenbait talde edo zenbait artista ikusteko beste modurik. Eta tira, jende asko elkartzen gara, han ere, hori ere izan liteke esperientzia komunitario bat. Lehenengo hori dagokionez, ez dagoela beste modurik ikusteko, egia da, hori datu objektibo bada. Besterik da, ea zergatik ez dagoen beste modurik, hori igual, bueno, ondo aztertu beharko litzateke, baina ez ote dan, hain zuzen, festivalez beteta dagoelako gure ingurua, ba, ez direla aretora etortzen, ba, askotan subentzionatuta dauden jaialdi horiek, ba, beti gehiago eskaintzen dutelako katxe handiagoak eta beti joango direlako festivaletara hainbat talde, ez? Hori horrela da. Baina sensazioa daukat gainera zuko duela 15 urte eta segurazki lehenago ere. Bueno, tamaina ertaineko taldeak aretoetan ikusi da zen dituen internazionalak. Gaur egun gero ez da zailagoa. Ez badira kasi enpeinatzen beraiek aretoetan jotzera, ez? Etortzen dira festivaletan jotzen dute eta kito, ez? Eta, bueno, egia da, nik bide batez esango dut, liburan ez dudala aipatu ere egiten, niretzat musika jaialdiak direla kontzertu bat ikusteko dagoen tokitik okerrena. Eta ez dut hori izaten, evidentea irutzen zaidalako, edo, bueno, ez dut, bueno, hau, ez dago ere gehiagi, uste dut nahiko evidentea dela. Areto batean ikusi edo festival batean ikusi, uste ez dagoela konparaziorik. Ez dakiz ema kontzertu jarraian, ez dakiz hor dutan, hori da tortura fisiko bat, askotan, bueno, gauza, netzako da, dagoen para marko okerrena kontzertu bat eta disfrutatzeko, hori aparte, hortaz ez da hitz egiten, baina hori azpimarratu nahiko nuke. Ba, hori lehenengo, eta gero, lazo komunitarioak edo sortu aldirela, uste dut ere testu inguruak ez duela, ez dagoela horretara diseinatuta, ez dagoela horretarako eginda, konsumoa gaintzen dela erabat, ez horrelakoetan. Ni azken jaialdi handi egon nintzena, ja, kasi edo, bueno, igual hamar urte edo bazetuko zian. Eta sentsazio gata iroztik handitu besterik ez diela egin, marka handi gehiago egongo diela, estimulo bombarde batean zaude, baita ere, claro, ara erama, segun ze kontzertutara zu joaten bazara bomberenea, ez dakitze kontzertu ikustera, ara joan dan beste area horretara joan da, eta, bueno, bentsat dauko zu eman komunen hori, ez? Baina musika jaialdietan, hainbeste eskaintza dago, eta geroz eta gehiago gainera, hori ere esan beharko luke igual gaur egun joaten denak, baina ni egon izan naizen egon izan nintzenean ere duela ja urte dezente sensazioa zen geroz eta gehiago bazegola perfil bat zihoala festara, ez. Bueno, musikarekin zer ikusi gutxi zuen zerbaitetara. Eta iritsitzean oso tristea, ez da gobe, benetan ez daukazu beste alternatibarik 60 € ordaintzea eta ona etortzea baino despedida baterako, iritzen zidan oso tristea. Baina hala dago kontua, ez? Ez dut uste zeako aukera handirik ematen duenik zer komunitarioa sortzeko hor. Eta hau guztia ez dago liburuan, hau guztia aparteko kontua da, baina zuek esan, Baina loturi dago. Igual norrete kontrako espero du, uste du, ez dakit. Lastura aipatu duzu eta, bueno, izen konkretu bada, baina, bueno, gustatuko litzake aipatzea ere. Ez da edonor, Lastur.
kontzertu eta talde promotore izatetik, ba, makro jaialdi sorta handi bat antolatzera igaro den konpainia handi bada. Zer eragin izan du Lasturrek zera paradigma guzti honetan, prozesu guzti honetan. Aspaldi sartu gabean nintzen, bere, komentatu dizut lehenago, beraien webunean, eta, bueno, bitxia bintzat egin zait, ez, beraien webuneko azalean nor gara, eta beste batean uste dut gure helburuak edo. Irakurri ditut eta zera jartzen du, ez, bakoitzean. Lasturren helburua erakunde jasangarri eta independiente handi bat izatea da, gizartearen ongizaterako eta garapenerako lagungarri izango diren kultura eta gizarte ekimenak sortu eregi eta garatzeko. Hori da bata. Eta beste bat, pixkate ezkutu xeagoan, esaten du, markei beren audientziekin konektatzen laguntzen diegu, modu bakar eta iraunkorrean, markaren beharrak alik eta gehien kapitalizatuz. Bigarren hori egokiagoa ezotean, ez? Lehenengo baino, esango nuke. Kau, kulturak daukan gauza un bat da, bueno, gauza da, beraien txat, ez? Edo, bueno, hortara dedikatzen dian entzat, salgai oso nadala, ez? Oso kultura oso ondo saltzen da, ez? Zein izte gustatzen kultura, ez nahi dut kultura beti ondo, ez? Niku kultura eskaintzen diogu herriari, ez? Horrekola funtzionatuko balu bezala, ez? Azteko. Lastur gauza handi bada, festival asko dauzka, geroz eta gehiago, hemen BBK Live, Bime irian, orain herrian ere, horiek Bizkaian. Azkena. Bai, baina hori Bizkaian, horiek, edo azkena. Santas Pascua sekin hor, ez dago oso garbi ere, zein da beraien rola, baina hor antolakuntzan badaude, Iruñan egiten dan hori. Malagan daukate beste bat, Portugalen, orain Bime Bogotan ere egiten ari dira. Donosti Festivala, hori bai, Gipuzkoan. Eta hori dara azken... Bai, azkundea nik gaina esango nuke... Amarra bosturte. Bai, azkundea gainera... esponentzialaz bada, zene, gaina hartzen ari dira hauek. Eta askotan gainera, sentsazioa, adibidez, Bime batean... hor, Bime da industriaren topagune bat. Eta musika jai... Eman aldi ezarago, lehen egiten zen Barakaldoko zean, Beken, eta orain Bilbon zehar egiten dituzte kontzertu txikiagoak, baina hori da Bime. Eta gero daude topaketak, bueno, industriako agente ezberdinen artean, baitare itzaldiak, maien guruak, eta bar. Hor, instituzioak nola sartzen diren da sortzen den sare bat hor, kooperazio publiko-pribatu famatu horrekin edo nork ordaintzen dituen kontzertu horiek debalde direnak, baina askotan direnak daukazu Nafarroako Turismo Saila edo Txepare Institutua edo ez dakiz zer, eta horre sortzen da konglomeratu ambiguo bat, ez? Eta hor, geroz eta gehiago sensazioa Bizkaian irutzen zaidala nabarmenena, Lastur bihurtu dela instituzioen adar bat, musika industriari dagokiona, ez? Eta orain ere herrian honekin, Lekeition eta Mungian antolatu dituzte. Ez dituzte Mungiako eta Lekeitioko inork eskatu dien jaia, ez? Diskografika bat ere badaukate, oso polita izenekoa. Bueno, eta gainera horrek ere beste ordu erdirako galdan gole guke, baina oso polita hori ere gainera ez da edozen dizketxe, ez? Ba, Chill Mafia zetak hor daude, adibidez. Zene, gaur egongo musika artista izangura txuenetako gogoak beraien zean daude, ez? Orduan... Ez, eta gainera dan hartzen du, ez? Musikaren industrikate guztioi... Zentral aretoare gestionatzen dute, Bilboko merkatua, horre aldezarren dagoena, WeThink, hor Madrilen, beraiek eta beste batzuk ere gestionatzen dute. Osea, potentea da, eta gerozetan monopolio handiagoa daukatela irutzen zait, eta horrek zer egin izango duen mengo kulturan ere, gertutik jarraitu beharrekoa.
Hor ere, nik jakin nahiko nuke interesatzen zait, eh? Ez da bai da, edo bate batek zen dut, bueno, niri hauek eskaintzen didaten, laguntzen didaten niri diskoa argitaratzen, eta bueno, ze pega daukan, ez? Bueno, horre nahiko nuke horietako bat egon balitzen ben, ze badaude, baina bueno, horrek ere ematen du ez da bai darako. Eta... Tema da. Hor, adibidez, aipatu duzu Iruñako mugimendu guztia, ezta? Segurazki hitz egitera ginen guzti honetatik oso bestelako energiaz eta sortu dan puntu bada. Hor, niri berezia egin zitzea dena izan zen, Chill Mafiaren eta Gerpen izugarri honekin. Denetik hitz egin zen, horrek oi hartzun handia ekarri zuen. Neiz da lehenagotik, Iruñan bazegon mugimendu bat eta etzan hola eta hola sortu guzti hori, ez da. Baina hitz egin zen, Chill Mafiaren ekarpen musikalaz, euskainolaz, abuzokoa ziren ez ziren, zer ekarpen egiten dioten euskal kulturari ez dioten, bueno, hamar mila, ikan mila sortu ziren, eta zein gutxi aipatu zen, Lasturrek, atzamarrak bota zizkiela, eta azkenean Lasturrek gidatzen dituaren horri handiaten, eta nire ustez Chill Mafiak eta inguruko mugimendu guzti horrek izan dezakeen arriskurik handiena hori da. Ez gainerako kontu estilistiko, genundi datozen, zer egiten duten, erdera geixio, gutxixio sartzen duten, eta horretaz oso gutxi. Etzan izan hasierako kontua guztet, eta, klaro, Lasturre ere denboratxo bat izan zuen. Gomentaren, apuntatu ginula hori, jovenezak horatzen, esango nuke bideo famatua koplana, Xaberleteraren aldaera hori edo, izango zen urtarri hautsaian edo karatu zuten, eta nik uste apirilerako edo ja Lasturren zaudela. Nire sensazio da gainera horrek, pixkat, beraien proposamena edo beraien aukera gizartean eragiteko eta antzutu iten dula. Ze, ja sartzen dira zirkuito konkretu batean eta kentzen die aukera harremana izateko beste eragile batzuekin eta bar, eta horrek beraiek eduki zezaketen ba balizko indar hori euskaltasuna berritzeko eta ez dakiz zer da gizer pixka bat antzutzen dula aukera hori eta direnik batzuetan pentsatu izan dut, jo, justo pandemia garaian gertatu zen eta igual hori ere pixka bat nola gertatuko zen hori beste goera batean eta baina nire ustez hori bada gero Jofer Lasturren dago, bueno, zenet, Iruñan giro horretan sortu diran gauza interesgarrien edatakoa, ze Jofer, zenet, proposamenak interesantea bia, berez. Oso interesgarria dira. Eta gero era berean, nola Zetak eta Chill Mafia, amaten du ikaragarrizko gatazka bif moduko zeak eta biak gaude oso politzan, ez? Eta, bueno, da, dena beraien esku dago eta hainbatean ere ba beraien esku dago ere horrek ze dimentsio izango duen ze bai baina ezin bestean ere aldez edo modez eragingo die bueno ez da gertatzen da lehen aldia eta beti artistak argumentu bezala beti bueno nahi deguna egiten gusten digute baina ezin bestean eta hori liburan ere aipatzen duzu ez da nolabait kultura, musika jaialdia bizitzara jaisten ez balin bada, harremanetara da jaisten ez balin bada, alperrikako kontu bat izango balitz bezala ez, eta irutze zaite arriskuri beti izango dutela. Beste zirkuitu batean sartzen zeren unean, eta gero ja diru kontuak eta kontratuak eta zer esanik ez. Horrek independentzia artistikoa nahi ala ez, ba, mugatu ez dakit, baina baldintzatzen du. Bai, independentzia artistikoa eta claro, hori 90 hamarkadan eta tipikoa zen, ez? Auzi hau, beste multietara sartzen zen Nirvana, osteko rock alternativo, bueno, modu zabalaren ulertu, baina hor garaigatean egontzan mundu guztia izatzen zauden talde alternativo hauek eta bueno, oso tipikoa ziren gatazka hauek, ez? Eta bueno, orokorrean ia beti gaizki atera zidan apostuak, gainera, eta bai taldea eta bai diskografika damutzen zen, eta... Ez dakit, gaur egungo kontua da, gehiago, ja, nik uste, iaia ezin ezko dara tentakulo egitatik ateratzea. Gero ez da zailagoa, eta
Claro, horrek ondorioak dauzka, zoik berain proposamen artistikoan edo, baizik eta agenda osoan, zein kantolatzen ditu kontzertuak non, zein esku dago, eta monopolio horren erabateko aukitza enpresa batek, hombre, atazkatsua da, gutxien ez, ez? Eta orduan, ba, bueno, ba, largota marreko galaia egiten, eta ba, zeuden zigilu bueno, potentziak zeuden, eta jaialdien paradigma eretzen oraindik ere gaur egungoa, baina gaur egun, egoerain monopolistikoa eta izan da, azken batean ere kasi alternatiba bakartzate, gurekin zaude, ez dago, espazirik, ez? Hori ere badago, ez? Bai, hortik zegoen, urrengo puntua, ez da, uran ditan sartzea izango da kaso, baina aipatu duzu, kudeaketa publiko eta pribatuaren harreman komplexu zera hori. Baina makro jaialdia paradigma nagusitaia bakar bilakatu den garaiotan, eta sos publikoaren parte handi bat eraitara doanean, ze alternatiba geratzen da bestelako jaialdi ere duentzat, bestelako molde bateko jaialdiak sortzeko. Hain zaminatzen, BBK Life jasotzen du urtero 1.400.000 euro. Euskal Herrian egongo balitz interes reala kultura sustatzeko eta musika zirkuito osasuntsu bat sustatzeko, askotan esan izan da, Euskal Herrian bezain beste areto eta hain zirkuito osasuntsua eta ez dela egon Europa osoan. Hori askotan entzun izan diot jendeari, ez? Eta hasteko egiten uztearekin, ja, aurrera pauso dezentekoa izango genuke, ze toki askotan ez da egiten uzten. Eta gero, ja, hori osasuntxu mantentzen lagunduko balute eta bestelako autogestio erabatekotik kanpo gondetazken bestelako ereduak ere, adibidez Azpitiko eredua, Durangon platuranarekin ere orain saiatzen ari da horrekin edo Araialdean, ez, ekintza faktoria eta horako gauzak bat daude. Gau, eta segurazki ekonomikoki ere, erdinateke ez da gasto handiagoa, zene eta ez eredu nahi dezun indartu. Zuk tabakalera ikaragarri bat sortu dezakezu, eta hor daude uste dut lau edo entxaleku, edo sei, eta Gualdo Nostinango dira berreuntalde entxaleku beharra dutenak ez. Horren, zer da benetan ari zaren abiatzen, ez? Zer da benetan... zertara destinatzen duzu zure diru publikoa eta zein da zure apostua, ez? Erantzuna ere lehen komentatu dugu, garbi dago zein den, ez? Orduan, uste garantzitsuna da hori, muina begira aldatzea eta benetan kultura indartzen saiatzea, ez? Eta hor, aretoak ere... aurrekoan iritsi nintzen, Holandan areto musika festivalen, musika aretoen finantzaketen eguneko 40 edo publikoa. Claro, hori hemen matendu disparate bat, ez? Dabadaba finantzatu behar du publikoki? Bueno, ba... festivalak finantzatzen dira publikoki. Ezin da zure eredua, ez? Claro, egia da baita ere, hemen musika areto batek biziraungo du diskoteka bezala. Zer, irua hortik edoriko zaio, barratik. Orduan baita ere musika geratzen da, toki batean oso festarekin lotua, eta bueno, kultura molde bat ere, ba, nahi edo ez oso espainola garelako hemen ere, ba, oso festarekin eta lotua goena, ez da hori uste hemen gaientzen dela, bendik ere. Bestelako jaialdi, haundi behintzat eredu bezala, HZ eta aipatzen da liburuan desente. Bueno, hori egon badago, eredu hori badago. Ez dakit, hola, pixkat deabrutxoaren egiteatik edo, bada, baina bat da, eta evento puntu hori ere badako ez da, handitasun zera horrekin. Bai, eta nik neu ere, batzen, lehen urtean han bertan egola, egintzen ikusten talde bat ikusi nahi nuena, eta ez denero, Jesus. Bitu, etxez eta da, ze guztu nago ni hemen, eta baina areto baten ikusiko anun ikan, aldearen. EHZ-etan bertan ere, nik... formato horrekin ez daukat... ez nahizu, ez nahizu adizkidetzen.
Bai, eta EHZ-ak ere okerrez banago hori honintzen begira, eta ez nuen topatu, baina nik uste dut ondela urte batzuk ere komentatzen zutela tamaina bera hori kudeatzea ere, eredu hori ere pixka beraien kontra zetorrela, eta monstruo bat sortu zutela nola baita esateko, ez? Ruinak ere gauntzian. Hori da, ruinak ere, diru kontu. Ekonomiko potentea zerkin dala segin. Bai, ez egin ere edizio bat, edo, ez? Eta... Bai, claro. Bueno, itengabe dia, ez? Berrasmatu nahian edo bai. Eta segurazki balore batzuk noski gainerako makro jaialdi baino gehiago lantzen dituzte eta bar, baino bai. Niri ni goratzen ez pandemia aurreko edizioan edo ni nola pospozik ze esaten jo. Kartelan ezagite zegoen izen atzerriko izenik denak zian Euskal Herriko taldeak, denak zian urte hartan diskoa aurrekoan atera zutenak asko ziren gainean ere ustez merezi zuten agor egotea, disko interesanteak eta zituztenak eta zaten jo, haunek izan beharko luke festival bat. Hemengo produkzioa eta gainera jo, benetan merezi dutenak holtza eta ez aitortza bat egindako lanari eta bertako produktua edo, ez? Mai gaineratzea eta orduan, ikaragarrizko meritoa dauka EHZ-ak, gero EHZ-ari iparraldean bada halako hasta que proiektu bat ere bai lortzen duna elkar ezagutza bat eta, ez? Eta hortik jende pila pasatu da gero ezekin non bukatu duna eta. Orduan, hori badauka EHZ-ak, ez? Ta segurazki ere bada Europan antzeko dotasunik ez daukan beste, ez? Jaialdi molde bat, baina. Neurriaz eta distantziaz ari ginela edo txikira gora ekarriz eta gerturago etorriz. Jon, kontzertu antolakuntzan, hamaika kultur mobidetan eta ibilizera hemen herrian, gune autogestionatuan, Gaztelekuan, Kakintzone gratian eta bar. Zer erronka izan lezakete horiek? Kultur beste kultur eredu bat planteatzerako orduan. Aste honetan egon da berria eta hemen claro, hau beste dimentsio bateko gauza dira, hemen nola gure zirkuito propioa daukagun eta talde asko eta beste inertzia batzuk eta, baina Bartzelonan antolatzen da Loud Music izeneko festival bat eta talde zagunak ekartzen dituzte, zagunak kakotxon artean. Esan edo, oso musikero bat eta oso hildo konkretu bat jarraitzen duten zaleentzako taldea handiak, baina orokorrean publiko zabalarentzat oso ezaguna diren taldeak. Ezinezko egintzaia aurtengo edizioa egitea, ze taldeak eskatzen ari dira askoz ere gatxea handiagoak, ba musika festivala handiek ordaintzen dizkietelako, ez? Ba kuotalako dirua halakoetan baita halako taldea undergroundagoak, experimentalagoak ekartzeko, ba kartelan ere beste zera katxe bat ematen diolako ere, kontuari, ez? Eta beste enpake bat eta horren ezinezko bihurtu zaie, ez? Gero, hemen pixka gure burrujan bizi gara, baina mundu mailako dinamikak pixka toile dira, ez? Primavera Soundek lehengo urtean bi asteko festivala egin zuen. Primavera Soundek dauzka Bartzelonan, Madrilen egin du aurten, Txilen, Los Angelesen, Mostaiza... Edizio pila dauzka. Kriston montajea da. Inertzia hori da. Ez dakit bebe gala iforik bihurtuko den, segurazki ez, segurazki bere marka ere badalako beste tamina daukitzea, eta zekiz, eta hori saltzen dute, eta... Bale, ba, inertziako llegia. Orduan, geroz eta zailagoa izan behar da monstruoetatik ateratzea. Nik hori garbi ikusten dut, hemen hori, ba, gure burrujan gauden ez eta, ez? Baina hori... Horrelakoa, gero Live Nation bezalako enpresak arrasatzen dutela mundu mailan dauden festivalen erdia, baina gainago beraien esku daude eta Euskal Herrian sartuko dira alako batean, lehen urtean Metallica eta Wizard eta asunto hori San Mamesen egin zena, Live Nationek antolatu zuen. Basaurin egin nahi zuten, jaialdi bat, azkenean hor geratu zen, baina esan ziaten txoritxo batek ere hor dabil, Arnaiz hor saiatzen, zerbait egiten, eta lortuko dute. Madrilen, hori oso, Madrid beti da, ez? Paradigma bueno, ultra-neoliberalaren referentea. San Isidroko jaietan, Mad Coolek eta Primavera Soundek beraien eszenatoki propioa daukate.
Zenaet, hori da, Zumarrako festetan, Bebek Alaifek eukitza ere estenatokia zela, ez? Orduan, bale, hori dian nola egiteko muturreko adierazpenak, baina, bueno, claro, jor, bitu hamar urtetan nola iritsi garen, ez? Eta honek ez, fren horik ez da ikusten ere. Orduan, pixka bat, pause eman ikusi nun gauden, eta nola doan, kontua, uste dut, importantea, galo. Inertziako hile bilako, eta gelditzeko tankerarik... Horren txikitik eragitea, zaila... Ja, barkatu, albera. Txikitik eragitea, ba, horre gotea, mantentzea, bai dar espazio bat eskaintzea bestelako talde, eta ben inguruko, zen edo, zirkitu horretan, bai, Chill Mafia eta Zetak sartuko dira, baina zen edo, Euskal Herriko taldeen euneko laro eta magostak ez dauka kabidarik, edo kabida izango du behin edizi batean, atxaldeko lauretan eguzkipean. Hori ez da, zer. Bestelako taldei aukera ematea eta akaso bestelako moduak ere bilatzea, ez? Uztet, ba, dago igual oso zera, ez? Oso idealista eta auto flagelazioa, baina burbuia aipatu duzu eta ez dute geran, antolakuntzan da ibiltzen geran, askotan gure burbuia txiki horretan sartzen eta erronka horri ikusten denik, beste balore batzuk zabalko ditun jaialdi, ekitaldi mota bat antolatzea, baino jendearen gana iritsiko dena, popularra, neurri batean. Eta hori jaztakit nola egin litekeen, baina hori burbuiatik irten da. Euskal, kuriosoa da, baina iruditzen zait zerbait batzen bali maditu, aipatu dugun makro jaialdien eta musika entzuteko eta konsumitzeko moduaren artean eta bestelako alternatibaren artean da burbuiaren metafora. Hor, pandemia garaian, goratzen dut, bueno, kontzertuak eta ezin ziren egin, eta, bueno, ari zian modu desberdinak planteatzen, eta bar, eta Flaming Lips izeneko talde estatu datu arbaten, ba, nola planteatu zuen kontzertua, nork bere burbuia plastiko fisikoan sartuten zutea, ez da? Bildura eman zidan, momentu hortan, hau zabalduko gote, dan ez dut gehiago entzune hortik, baina, bueno, metafona nahi bitu ditzetan, gaur egun musika nola entzuten den, adierazten duna. Eta orain txu entzun dut, Hernaniko taberna oso zerako bogako batean, bodega taberna da. Ba, jabiak eta uste taldatu indiala eta bar, baina, bueno, orain, ostia, larma gauetan, berda sartu, eta kontsumitu bai igual elkarrekin, baina gero musika entzuna izan ezkero, bakoitza bere aurikularrekin entzuten omen du, edo... Eta bakoitzak, bueno, lista moduko bat edo jarri, ba, hamar bat aukera, eta bakoitzak bere entzuteko, orduan, burruiaren kontu hori, ostras, potentea irutzen zait, eta... Ba, bestelako alternatiba planteatzen direnean ere, kontutan hartu berreko zerbait gehiegi gure estilo horrean zatu edo zaitezen ez. Zentra ez gaitezen, baina nola egin liteke, Iruñakoa alde horretatik beti ditu zait interesaria horretatik ez, nola asmatu duten musika eta zera, hildo artistikoa mantenduz eta zainduz, inkluso ba, kalera irten eta kalera berreskuratzea eta mugimendu auzotar bat eta gertutik gerturakoa eta jarritu ze dimentsio hartu duen. Baina, klar, hori nola zabalu inguru, herri guztiek bere testu ingura dute eta... Bueno, nik errezeta magik horiek ez daukat, noski. Nik jarri daukat dana da... Ibili danak olako saltxatan eta antolatzen eta edo kontzertutara joaten eta baina parte hartzen nola bai rol parte hartzaileago batean eta badakiela mila aldiz gehiago asetzen duela esperientzia horrek ez makro jaialdi bat delako eta ez dakiz zer delako baina edo olako zerbait ekitaldi batek baino. Hori, zer uste, ez daukatela esplikatu barrik bizi izan duenak badakila, tamen zaudetenak perfila batik eta ni uste badaki zuela hori. Zan edo, nik askotan pentsatu izan dut, kakain zona eguneko kontzertu batean egon, eta talde osoak ekartzen ditugu. Baina izan daiteke egon nintekeen ez dakin nun, nire talde guztokoen ikusten, eta justo kakain zona eguneko dizio horretan taldea ezain beste gustatu,
eta esperientziak ez dago zerbitzurik. Eta esan, nire nago, entxertan, munduan, entxertan gertatzen ari da, kontzerturik onenean nago nire hemen bizitzen ari. Eta esperientzia hori eukitzea, hori izin da, hori ez da erosten, hori ez da, hori izu merkatuak emango inoiz. Orduan, ona daukana da, bizi duenak badaki, da, bizi izan duenak hori badaki. Claro, laukatu aldema gara, hori bizi dugunok edo, ez dakit, ez. Zorionez, Euskal Herrian horrendik badago magma hori, eta... Uste, beste toki batzuetan baino, panorama ez dala horren txarra hori ere badago lako, inertzeek badago lako, eta, bueno, hortik tiraka, gero... Makroa beti kostatzen dana, ez? Eta askotan ere bertigoa ematen duna, eta askotan ere segunze zirkuitotan fobia ere zaiona, ez? Osea, baina, bai, eskala salto hori nola ematen dan, eta jendea nola berakarri horrelakotara, beste eredu batzuetara, eta zaila ikusten den, nire. Aitortuko izu, eta oso optimista ez naizela, baina, baina, bueno. Bueno, ordu betetik gora bagoaz, ez dakit zu zeuke zerbait gaineratu nahiko zenu epilogo modura, bestela ba, erabat zabalduko duke tarta, zuri galderak edo... Ni gola pixkate hor geratu darako ez darako ipatu, eta azkar batean, justu epilogoan komendatzen dut, eta uste ba, importantea dela ere, aldagai ekologikoa edo pixka bat mai gaineratzea, eta adibidez, Lasturrek orain eskuratu du alako zea bat zigilu bat, ez dakiz enpresa berdea izatearena eta ez dakiz zer, ez. Makro jaialdiek dutena ere da aradoa zen aradoan ehuneko itzel bat kanpotik etorria dela. Kanpotik distantzia ezberdinak asko atzerritik, baina orduan ez dira bideragarriak ere bakarrik garraioagatik eta karbono impactuagatik eta bar, ez? Eta bestelako moldeak ere bilatu bar direla. Eta beste eskala batzuk ere, ba, etorkizunera begira, ba, transizio ekologikoaren baitan, eta, ez? Eta hori ere, aldagai hori, pues, boeroz eta txipori gerozta gehiago ukiko bagenu ba, hobe. Hortan ere, zoritxarrez ez nahi zuz optimista, baina, bueno, hori nahiko nukaz, nahi gainerat. Zirkuito bera ere, beraiek eramaten dute, gaztea, lista ikuste bakarrik, vale, Jofe, Chin Mafia, Bengo, Bulego, guztia beraiek eramaten dute, guztia. Osa, dauden ezakit lier batzutan sartu izan da, baina beste guztik ja, Lasturrek, ez dakit hori, zirkuito alternatibo hori edo nola egin edo hori, esan zuna, musikarik ez bali magea beraien popu horretan sartzen, ez daukezu jotzeko aukera askorik, hori, esango nuke toki tamaina erdiko aretuetan. Eta egiten nola... Ja, gaztea esango nuke baita ere, incluso BBK Lifeen medio ofizial edo izan dala, eta maten diote, da, maten du, ez da egit, osea, Lasturren komunikazio, ez, adarra, osea, batzutan da, eta bai, bai, ala, esan, bai, taldeak entzutetxuenak eta, aurro, bai. Eta oroitza berezi bat, ziur hemen gustora egongo litzaken da modu batera edo bestera seguru begirango den berasari beraita etorri da eta eskerrik asko zuri ere.